Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki. Erruki jauna, erruki dakigula, jainko guzti zantzua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Jauna, gure jangoikoa. Zure indarrez martirien odola kristau berrien hazi bilakatzen da. Iguzu zure elizaren zelaian San Carlos Luanga eta bere lagun martirien odolak zure aintzarako fruitu ugaria eman dezala. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. San Pablo apostoluak Timoteori egindako bigarren gutunaren hasiera. Nik, Paulok, jangoikoak hala nahirik, Kristo Jesusen bidez agindu zaigun bizia iragartzeko Jesu Kristoren apostolu naizen honek, zuri, nere seme maite Timoteori, grazia, errukia eta bakea jainko aitagandik eta Kristo Jesus gure jaunagandik. Eskerrak ematen dizkizut, nire arbasoek bezala bihotz garbiz zerbitzen dudan jangoikoari, eta gogoan zaitut gelditu gabe, gauta egun nere otoitzetan. Gomendatzen dizut, indar berritu dezazula, nik eskuak ezartzean jainkoak eman dizun doaia. Jainkoak ez dizu eta bildurti egiten gaituen espiritua eman, indarra eta maitasuna ematen eta gure buruaren jabe egiten gaituen espiritua baizik. Ez izan bada gure jauna aitortzeko lotsarik, ez da lotsatu ere harengatik gartzelan dagoen honetaz. Bestela baizik, jainkoaren indarraz fidaturik, eraman itzazu nekeak nerekin batean berri onaren alde. Berak salbatu ginduen eta dei egin zigun biziera santura, ez gure egiteengatik, bere erabakiengatik baizik, eta gizaldi guztiak baino lehen Kristo Jesusengan eman zigun graziagatik. Grazia hau orain agertu da, Kristo Jesus gure salbatzailea munduan azaldu denean. Honek heriotza ezereztu du eta bizia eta hilezkortasuna argitara atera. Berrionaren bidez, berrion horren predikari, apostolu eta irakasle egin nau jainkoak. Hori da nire sufrimentuen arrazoia, baina ez naiz lotsatzen, badakitetan orengan jarri dudan uste ona, eta ziur nago baduela arek indarrik nire esku utzi duen fede gordailua azken eguner arte zaintzeko. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Jauna dut hartzai, ez naiz ezeren beharrean, larre guritan ark nauetzan, atsedenezko urbizitara ark narama, tan bizkortzen ditarima. Jauna dut hartzai, ez naiz ezeren beharrean, larre guritan ark nauetzan. Jauna zuekin eta zure espirituarekin Jesu Kristoren evangelioa San Markosen liburutik, haitza zuri jauna. Aldi hartan, saduzear batzuk etorri zitzaizkion Jesusi. Saduzearrek ez dute onartzen hildakoak pizten direnik, eta galdetu zioten,
Maixu, Moisesek idatzi zigun norbaiti anaia hiltzen bazaio, emaztea seme alaba gabe utziz, ezkondu bedi alargunarekin, anaiari ondorengoa emateko. Behin batean baziran 7 anaia, zaharrena ezkondu eta seme alabari gabe hil zen. Bigarrena alargunarekin ezkondu zen eta seme alabari gabe hil zen. Berdin hirugarrena ere. Horrela 7 ondorengo gabe hil ziren. Azkenik hil zen emakumea ere. Piztuerakoan, hildakoak piztuko direnean, zeinen emazte izango da, 7 izan zuten eta emazte. Jesusek erantzun zien, ez ote zabiltzate oker, eta oker hain zuzen, liburu santuek dioena eta jainkoaren ahalmena ezagutzen ez duzuelako. Izan ere, hildakoak piztutzean ez da inor ezkonduko, zeruko aingeruak bezalakoak izango dira denak. Gainera, hildakoen piztueraz, ez da duzue irakurri Moisesen liburuan, sutan zegoen sasiaren pasartean, jainkoak berak nola esaten dion, ni Abrahamen jainkoa, Isaaken jainkoa eta Jakoben jainkoa da, jainkoa naiz. Ez da hilen jainkoa, biziena baizik, oker zaudete oso. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Gaurko analizak Afrikako martiri batzuk ospatzen ditu. Ugandakoak hain zuzen, edo gaur egun Ugandan dagoen zonalde batekoak. 19. mendean martiri hil zirenak. Eta hain zuzen ere, gauza edarra izan duzan, Afrikako kontinentea, hasieratik, batez ere iparraldea, oso kristaua izan duzen. Jesusen kasik garai apostolikoan ere, hasieratik aiatu zen kristau fedea Afrikako iparraldera. Eta lehenengo mendeetan oso pertsona handiak izan zituen, eta fruitu ugariak. Afrikakoa zen San Agustin, Afrikakoa zen San Zipriano, Kartagokoa. Afrikarrak ziren, Egiptoko San Atanasio edo San Zirilo, eta Afrika iparraldea kristaua zen. Hori dena aldatu zen islama aiatu zelarik. Eta islamak Afrikako iparralde osoa, esan genezake, konkistatu eta gero islamizatu egin zuen. Eta ez zen berehala desagertu kristau fedea denean, baino toki askotan mendeak pasatu ahala, pixkeka desagertu izan, eta toki gehienetan erabat gainera. Egia da ematen du oraindik Erdi Aroan bazeudela kristauak bere-bereen artean eta hola, baino gero hori dena desagertu izan, eta bakar-bakarra Afrikan gelditu zen aurreneko mendeetatik Egipton minoria kristau bat, eta gero Etiopian talde handi bat. Kasik esan genezake gehiengoa Etiopian kristauak. Baino bai Egiptokoak eta bai Etiopiakoak ez katolikoak. Kristau ortodoxoak edo behintzat Kaltzedoniako kontzilioan zisma egin zutenak. Eliza katolikotik atera zirenak, baino kristauak beti ere. Eta hori esan genezake zela kristautasunetik gehatzen zen bakarra lehenengo mendeetatik. Islamak dena konkistatu zuen eta garai hartan zaila zen, eta gero Afrika subsahariarrean batez ere animismoak eta olako erlijioak mantendu ziren garai aspaldiko garaietatik. Eta hasi ziren berriz ere misionari kristauak aiatzen. Pixkoat egia da, batzutan kolonialismoarekin batera, beste batzuk akaso independiente joango ziren, baino beti hasi zen berriz ere Afrikan eta batez ere Afrika subsahariarrean, iparraldea oso musulman gelditu zen, eta gaur egun ere Egiptoan badago minoria hori, eta Etiopian ere talde handi bat, baino gainekoan hor dauden kristauak, Libian edo Argelian edo Marruekosen edo bakar-bakarra izaten die beste nonbaitetik joandakoak, edo Europatik joandako minoria bat, eta gaur egun batez ere Afrika subsahariarretik aiatutako inmigrante asko eta asko badaude kristauak toki horietan. Eta horietan ez zen lortu, baino Afrika subsahariarrean bai jende asko hasi zen bihotz berritzen,
konbertsioa sentitu zuen, kristau bilakatu ziren, bataioa eskatu zuten, eta fruitu ugariak eman zituen eliz horrek. Eta oso berezi izan duzan 19. mendean martiri hauen kasua. Haiek bertakoak, egia da, hil zituztela kristau batzuk anglikanoak eta beste batzuk katolikoak, eta guk ospatzen ditugu katolikoak. Eta horietako bat San Carlos Luanga. Eta saiatu ziren alde batetik, sexualki erabiltzen, garai hartako erregek erabili nahi zituen, eta haiek ukatu zioten, eta baita ere fedea ukatzeko eskatu ziren, eta ez zuten ukatu nahi izan. Horregatik intzituzten erre kristau horiek. Eta elizan martiritza ezinbestekoa dugu. Martirien odola izaten da kristau berrien hazia, eta berriz ere Afrikako lurralde haiek ezagutu zuten halako berritze izugarri bat. Eta gaur egun Afrika subsahariarrean kristau asko dago, eta eliz gazteak eta behintzat etorkizuna daukatenak baditugu horietan. Eta eskatzen dugu gaurko egun honetan bereziki haiek guztien alde. Eta batez ere kontutan izan da San Carlos Luanga eta bere adiskide martiri guztiak. Egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu Afrikako kristauen alde. Bai, aspaldiko Egiptoko minoria eta Etiopiako kristauen alde, eta baita ere, oen dauden eliz berri guzti horien alde. Jesusengan bat eginik egon gaitezela. Oso importantea da kristauen batasuna, eta hauxe eskatuko dugu gaurkoan Ugandako martirien bitartez. Ogia tardoa eskaintzen dizu, ogi tardoiekin eskaintzen geragu. Segideok egin dezagun otoitz, guztiok batean eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan, jainkoa goresteko eta gizona salbatzeko. Jauna, gure eskaintzak aurkezten dizkizugu, eta humiltasunez eskatzen dizugu. Martiriek pekatua egin baino lehenago, heriotza nahiago izan zuten bezala, gu ere zuretzako konsagratuak bizi gaitezela, eta gauza guztien gainetik maitatu eta aldarean serbitu zaitzagula Jesukristo, gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin, gora bihotzak jaunagan dauzkagu. Eskerrak jangoiko gure jaunari, ekokida eta zuzen, ekokida bai eta zuzen, non nahi eta beti zuri eskerrak ematea. Jauna, aita guztiz, santu, jangoiko al guztidun, beti ereko horri, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Bera da, zure hitza, beronen bidez egin dituzu diren guztiak, bera bialdu diguzu salbatzaile eta erosle, Espiritu Santuaren egitez gizon egina eta Birjinagandik jaioa. Berak zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santu bat irabazteko gurutzean besoak zabaldu zituen eta heriotza ezereztuz nagusi agertu piztuera. Horregatik, aingeru eta santu guztiekin, guk ere zure ospe eta aintza goresten ditugu bihotz batez kantari. Santu, santu, santua, santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, santu, santu, santua, zeru lurrak beterik dauzka zure dizdirak, Osana zeru goienetan, Osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri, santu egizkizu bada, ogitardo hauek zure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez,
Zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa, eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berri ona. Horregatik jauna zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza, eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzurako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure elizan. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Carlos gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, Jangoikoaren Ama Maria doaksuarekin, San Jose, bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri aita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospeta intza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun, gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere, emai guzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, eta ez gu tentaldira eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik emai guzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estuadietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela, zurea dezu erregetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nere pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, amen. Jaunaren pakea beti zuekin, eta zure espirituarekin, emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa zuk entzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Ona hemen jangoikoaren bildotsa ona munduko pekatuak entzen duena zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor, zu nere etxean sartzeko, baina esan zatzuit bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoitz. San Carlos Luanga eta bere adiskideen garaipena gogoan hartuz, hartu dugu jauna, zure salbazioko sakramentua. Iguzu martiriek Eukaristian indarra aurkitu zuten bezala, guk ere harki dezagula indar hori fedean eta maitasunean bizitzeko mundu ontako froga guztien artean. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, amen jauna zuekin
eta zure espirituarekin, bere inka zaitzatela jainko guzialdunak aitak eta semeak eta espiritu santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean. Eskerrak jangoikoari. Jesus maite, maite maitea, izan beti gure jabea. Jesus maite, maite maitea, izan beti gure jabea. Ez da zerurako beste biderik, Jesusen bihotza bezelakorik. Jesus maite, maite maitea, izan beti gure jabea.